Bonbereneak maiatzaren 25ean kaleratuko duen Aspalditik gatoz urrutira goaz izeneko diskoari begira jarri gara. Disko hau duela 15 urte, oztopo guztien gainetik izeneko diskoaren jarraipena litzateke eta Bonberenearen 20. urteurrenaren ekitaldien barruan kokatzen da. Maiatzaren 25ean kaleratuko dute eta aurkezpena Bonberenean bertan egingo dute maiatzaren 27ean, bilduma disko honetan parte hartuko duten, hainbat talde izango dira bertan, akustikoan eskainiko duten kontzertuan. Hilekoa ernaltzen ez zen obulua eta umetokiko prestakuntza isurtzea da hilero, eguneroko kontua da milaka emakumeentzat, baina harin mutur asko ditun gaia danez, adarroitako batzu dielu dugu, bai osasunan ikuspuntutik, gizarteko tabu eta aurre ditzen ikuspuntutik eta bar, eta Izaskun Artola ginekologoa eta Aintzane Sarasora farmazialarian iritzia ere eskatu dugu, pixkat hilekoan inguruko unibertso txikioi azaltzeko.